nazioen arteko mugikortasun merkatua hobetzeko. Eta langileek gai izan behar dute, beste hizkuntza batzuk hitz egiteko, egoki hitzen jakin behar dute, gaitasun transferigarriak modu eraginkorragoan erabili behar dute, eta esparru global honetan komunikatzeko gai izan behar dute. Eta hortarako mugikortasun nazioarteko mugikortasuna funtsezkoa da. Kezkatuta nago Erresuma Batuan gure ikuspegia uhartearen ikuspegia baita mugikortasun gaietan. Ez gera oso jaioak hizkuntzekin, gure hizkuntza barne. Eta Erresuma Batuarentzako arazoak egongo dira. Gure mugikortasun, nazioarteko mugikortasuna eraikitzeko. Erasmusen ondo gabiltza, baino lanbide heziketan zailtasunak eta oztopoak izango ditugu. Zuek nik baino denbora gehiago daramazue esparru honetan, eta gaur hizpide daukagun ekimena adibide bikaina da, eta erakusten digu nola jardun beharko genuken. Urrengo puntura narama gogoeta honek. Zergatik behar dugu mugikortasuna. Ez ikasleena bakarrik, baizik gure irakasleek ere, gure trebatzaileek ere, aukera izan behar dute, beste eredu batzuk ezagutzeko, beste herrialde batzuetara jun eta beste ikaskuntza metodologia batzuk ikasteko eta ezagutzeko. Ze hasieran izan dudanez, asko eta asko daukagu elkarrengandik ikasteko, eta Europar Batasunean egotea dauzkan onuren artean daukagu 27 eredu dauzkagula gutxienez, eta eredu horietatik ikasteko aukera daukagula. Nazioarteko mugikortasuna Europar Batasunak espero duena, finkatu duena, handia da, eta funtzionatuko badu, nazioarteko mugikortasun hori lanbide heziketako sistemetan txertatu beharko da. Eta funtzionatuko badu, kalitate hobea beharko dugu. Eta baten bat atzerrira baldin badoa, benetako lan esperientzia izan behar du, eta ikuskatzaileak, lan programak, eta ikaskuntzari buruz biltzen diren datu guztiak oso ondo aztertu behar dira, kalitate onena betetzen dutela ziurtatzeko. Eta horretarako ez dugu bakarrik enpresarioa handiengana jo behar, laguntza hemen behar diegu. Bereiek ezin dute bakarrik egin gauza hauek, eta era berean enpresa txiki eta ertainengana ere jo behar dugu, hori asko zailagoa bada ere. Nire esparruan gure enpresarien 89% 5 langile edo gutxiago daukate. Eta, beraz, gaur egun dauzkaten zailtasun finanziarioak kontuan hartuta, oso zaila egiten zaie ikasleak, ikaskinak eta praktikatarako hartzea. Baina hala ere horri aurre egin beharko diogu. Eta nazioarteko mugikortasuna lortzeko nazioarteko sareak sortu behar ditugu, beste erakunde eta parte hartzaile batzuekin, gure praktikak partekatu behar ditugu, eta hizkuntza gehiagoren ikaskuntza bultzatu behar dugu jende guztiarentzat. Atzo, garbenkiak prestatzen ari nintzen bitartean, barkatuko jazute azkeneko ordurako utzi izanagatik, eta komunikatu baten hitz batzuk aurkitu nituen, eta iruditzen zait oso lagungarria direla, oso ondo laburbiltzen dutelako gure egoera. Eta esaten du, nazioarteratze prozesuei buruz jarduten dugunean, nazioarteko mugikortasuna bultzatu beharra dago.
iruditzen zait aipamen hau oso pertinentea dela. Globalizazio ekonomikoak bultzatzen ditu enpresarioak, langileak, haratago begiratzera. Eta lanbide heziketa eskaintzen dutenak, guk laguntza eman beharko genieke hauei, ikaskuntzaren edukiari nazioarteko dimentsioa emanez eta nazioarteko sare eta bazkideak bilatuz. Parte hartzen duten herrialdeek bultzatu beharko lukete agintari lokal eta erregionalek nazioarteko lanbide heziketako parte hartza bultzateko. Eta denen artean lortu behar da lanbide heziketa bultzatzea eta lanbide heziketa honen barruan atzerrian egonaldiak egitea. Iruditzen zait ekimen honek Piremop eta hemen bildutako agintariek horixe egin nahi dutela zuzenera. Eta bukatzeko arrakasta osoa opa dizuet. Gracias por